Kerman axolagabe. Bai, ze, Mikel Palbo ezen zurekin etorri behar, gara? Azken aldian ez da gehiegi ateratzen. Egia esan, buru makur dabil. Badakizu beren eskalagunak utzi egin duela. Bai, egantzen idan. Eta ez alda beren eskalagunarekin hitz egin behar. Ez dakit, eta egia esan, beldur naiz ez ote da beranduegi izango. Eta noratan da, ordan Mikel Palbo? Egia esan, ez da oso ondo, Eta ez dakit ez ote da deprimituko. Baina, Kerman, zuk ez duzu animatu behar Mikel Palbo pixkat? Ez. Ni ez naiz psikologoa. Aizu, eta beldur naiz hanka sartuko ote dudan. Baina, zer dira txurakeria horiek, Kerman? Txorakeriak ez, Iban, horretarako daude profesionalak. Aizu, zuk lagun bati agina aterako zenioke mina badu, Ez, nik dentistaren gana joan behar dela egango nioke. Hemen ere gauza bera, psikologoaren gana joan behar da, Mikel Pablo. Gertatzen dena da, intrusismo handia dagoela. Hori, intrusismo handia da. Intrusismoa? Zalantzan gaudenean, honelako esaldiak botatzen ditugu. Beldur naiz ez ote den beranduegi izango. Ez dakit ez ote dudan hankasartuko. Zalantza indartzeko, ote partikula erantsi dugu, baina gogoratu, aditz laguntzaileari, ene ipini behar diogula. Gertatzen dena da, nire burua oso ondo ezagutzen dudala. Eta horrelako gaiekin nik asko sufritzen dudala. Ni oso sentibera naiz, Iban? Bai, ikusten dut. Ui, begira, Euskal Opilak. Erosiko dugu bat? Bizkotxori ona da, ez? Nahiago dut txintik ere ez esan, ze ez dut nire buruan gozogintzan aditutzat hartzen. Nik esango nuke ederra dagoela, baina nahiago dut sukaldaritzako kritikari bati entzun. Kerman, gogaikarria zira zinez, Ez, Iban, ez. Gertatzen dena da, askotan, konfiantza handiegia dugula geure buruekin. Intrusismo handia dago, eta uste dugu, garela medikuak, psikologoak edo kritikariak. Eta ez da horrela, Iban. Baina, bauzu zerbait gehiago gehitzeko? Ze zangorekin geikizira goizunta, aizu? Hori zure iritzia da, Neure burua, zeure burua eta geure burua esango dugu. Izen ordain indartuarekin eta burua singularrean. Kontuz, horren bestez, nire burua eta geure buruak ez baitira kasu horretan egokiak izango. Geure burua aztertu behar dugu esango dugu, eta ez geure buruak aztertu behar ditugu. Nik uste dut berriz hitz egin behar zinukela Mikel Pablorekin, eta neskarekin ere bai. Neskarekin? Ez. Beldur naiz, ez ote duen gaizki hartuko. Saiatzeagatik. Saiatzeagatik, ja. Noski, zuk esan erraz esaten duzu. Ez duzulako zeure burua arriskuan jarriko. Ze arrisku eta ze arrisku ondo. Mikel Pabloren neska haserretzen bada, horrelakoetan askotan ez dugu geure burua kontrolatzen. Eta beldur naiz erreakzio txarren bat ez ote duen izango. Ze txorakirietan ari zira. Gaur zurekin alferrik da, zinez, Aizu, begira, zu arduratu zaitez zeure buruaz eta ni neurea. Ongira. Iban, lagundu, kontrolko zorretu juzait. Nien naiz mendikoa, hemen entusismo handia dago bazterretan, Gaur Baionan ikusi dugunez, zalantza indartzeko ote partikula jar diezaiokegu esaldiari. Hori bai, aditz laguntzaileak ene eraman behar du. Adibidez, beldur naiz ez ote den beranduegi izango. Bestalde, Kermanek neure burua edo geure burua bezalako esan moldeak erabili ditu. Eta honelako kasuetan posesibo indartua erabiliko dugu, baina burua beti singularrean ipiniko dugu. Adibidez, ez dugu geure burua kontrolatzen. Ez dugu geure buruak
kontrolatzen. Argi geratu da? Bueno, beti bezala, honekin edo arekin, baina egin.